gurien, segun zebierrak, guanti egoten ziren. Hori bai, da galtzak ez, galtzak etorri ziren gero. Baina guantik eta ziren legotan bai, zer egon ziren, gezo batzuk eskaza ziren. Da, zera, hori jua ez da, da egon zan. Da, haingo zikine, ezaban depuradorek ez ebez. Hane, jute zan dena, errekara. Hane, zu garbitu zuen zozer, hane, zulu goten zan ez edien, da, du dutek, errekara. Da, erreke egon zan, dena zikine. Kero, legideke hasi ziren mobitzen, da, orduen ja, hori kendu ibien. Baina lehenengotan,